Irrien lagunak gara gu. Irrien lagunak gara gu. Bai, tiritatxo. Irakurri dut eta entzun dut igande honetan aberri eguna dela, urtero bezala. Eta hemen ditut Nafarroako bandera eta ikurrin hartu ditut plantxatzeko. Orain dotore ipiniko ditut eta, bueno, zuk ere bai, Bueno, berarte tiritatxo! Ara, henei tiritatxo. Ara, kaixo lagunok! Gaur ere, jolastxo bat egiteko prest, begira, Arbel dotore honetan, jolas bat proposatuko dizuet. Kontua da, nik hemen zerbait idatziko dudala, edo zerbait marraztuko dudala, eta zuek asmatu beharko duzuen, ze abestik daukan hemengo gauzarekin lotura. Erraz da zuek ere etxean elkarrekin jolasteko. Begira, lehendabizikoa, adibidez. Lehendabiziko abestia. Zer da hau? Mendia, oso ondo, mendia. Eta mendira igotzeko zer igo behar izaten dugu? Aldapa! Oso ondo eta aldaparekin lotuta, ze abesti izan daiteke. Mendian gora arizan, bueno, hori ere bai, baina aldapan gora, pausori pauso, aldapan bera, zori gauzo, oso ondo. Hori da, gaur egingo dugu proposamentxoa. Lehendabizikoa, aldapan gora, untza taldearena. Ze abesti polita zema dantzatu dugun, aldapan gora. Bigarrena, adibidez. Ikusten duzue pertsona bat, nola den txiki-txikia? Eta orduan zer da? Pista bat emango dizuet. Erraldoiak! Erraldoiak izan daiteke, ene kantaken kantu zoragarria. Erraldoia dantzana dita, handi-handia. Ondo, aldapan gora, erraldoia. Ea, hirugarrena, egingo dugu. Zer dira hauek? Karramarroak ez, eneiz oso namarrazten, baina zapatillak izan daitezke, edo botak, eta aurrera egiten dugun bakoitzean zer egiten dugu? Pausotxo bat eman, ezta? Pausoarekin lotuta dagoen abesti zoragarri bat, Pirritx Porrotx eta Mari Mototxek zoragarria abesten dutena, pausoka, bagoaz aurrera, poliki, betez gure ametsak, oso ondo eta azkena egingo dugu. Azkena, badakit, hasieran aipatu dut, igande honetan aberri eguna dela, Euskal Herriko aberri eguna. Eta deialdia egin dugute balkoira ateratzeko, ikurrinak ateratzeko, Nafar banderak ateratzeko, eta abesti bat abesteko, batzuk jakingo duzu zein den, beste batzuk ez. 12:00 ondorengo abestia abestera aterako gara, balkoietara. Gaurko laugarrena. Ea ongi egiten dudan, Ze zaila den, Zer da hori? Bueno, aita bakarra ez, bibi dituzte. Hei, zuen baino beto egingo duzu, Txoria! Bere piko eta bere luma eta bere oinekin. Eta txoriekin lotura daukana bestia? Txoria, txori! Hartze eta laboak elkarlanean osatua edo baten poemak besteak musikatuak.
hartze eta laua, ze artista! Egoak ebaki banizkio, neria izango zen, ez zuen alde egingo, baina horrela etzen gehiago txoria izango, eta nik txoria nuen maite. Eta nik txoria nuen maite. Bueno, labrok! Banoari, beste kantu batzuk proposatzera, gero arte!